Gaurdio berri ozale, Bizkaiko lurretan gabiltza gaur, goizeko 10:00 pasatu dugu Gipuzkoatik Bizkairako muga, 10:20 Ondarroan izan gara, eta orain pixkanaka Lekeitiora inguratzen ari gara. Atzo gauean ikusitzen duten, txampaina artean ginen, korrika kilometroen erdiak gainditu zituelako Donostian, gaur berriz zapatilak eta kirola egiteko arropa jantzita gabiltza. Hain justuzen ere, laister, Lekeitio pasa eta berehala, prentsa taldekok gure kilometroa izango dugu. Espero dugu, ea zuzen egiten dugun, orain arte ikusi dugu, gainerako korrika nola egiten dute lekukoari helduta, orain gure txanda izango da, ea irudi horiek ere eskuratzen ditugun eta iluntzean erakusteko moduan garen. Esan bezala, Lekeitiora goaz orain, arratsaldean Gernika Lumon izango gara, eta han besteak beste irudi berezi horietako bat ikusi ahal izango dugu, Gernikako juntetxean, Gernikako arbolari bira emango diote korrikaren lekukoarekin. Horren ondoren, pixkanaka, ezkerraldera hurbiltzen joango da, gaur gauean esate baterako, Barakaldo inguruan izango da korrika, eta bihar Bizkaiko hiriburuan. Arratsaldean eta datozen egunetan ere izango duzu gure berri. Ondo izan!